Egunon guztioi eta ondo etorriak Meza Santuaren ospakizun honetara. Gaur, Elizeak Santa Eufemia martiriaren eguna ospatzen dau. Kalzedoniako neska argi, lirain eta gazte honek laugarren gizaldiaren hasieran Jesus ukatu baino nahiago izan eban bizitzea galtzea. Diokleziano enperadore erromatarren aginduz torturatu itzelak jaso eta hil egin eben. Lur honetako bizia emon eban betiko bizia irabaztearren. Horregaitik, Santa Eufemia testigantza gogoan izango dugu gure otoitzaldian. Gure parrokiko zaindaria pozik ospatzen dugu urtero bere jaia Bermeoko bere Eliza txukun eta eder honetan. Ni naiz jauna, zurekin hitz egin nahi dut. Ni naiz jauna, zurekin hitz egin nahi dut. Nire begia jangoikoa gando daz, zurekin hitz egin nahi dut. Egarriz doa noiz ikusiko noiz jauna, zurekin hitz egin nahi dut. Ni naiz jauna, zurekin hitz egin nahi dut. Ni naiz jauna, zurekin hitz egin nahi dut. Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zurekin. Santa Eufemiaren jaieguneko bizki ospatzea, hasieran amalatarik, gure utzak eta pekatua autoko dut. Erruki jauna. Kristo erruki. Erruki jauna. Jaiko aita ona, gure pekatua barkaturik edo gaizala betiko bizitzara, egin eta egin dut. Eskerrak nobeten dut jauna, Santa Eufemiaren fedea gaitu. Bere amantasuna eta bere ausaldia eredu dira guretzat. Izaniko gara, jaunaren kantiek, Jesus maitea bat sinisten dagoeneko jainkoa batik jainko. Eta aitak maite duguna, edaren seinala bat ere maite dugu. Horan bazen, jainkoa maitatu eta beraren ageriko betetzeko dugu. Ziur dakigu jainkoaren seinala bat ere maite dugu. Izan den, jainkoa maitatzea eta eusera mundu aztekatzen gure zibidina. Izan den, non garaitzen dugu Jesus jainkoaren semedala zinbizti dagoetan. Jauna, izan da. Da
eta hiltzen ez bada, bera bakarrik erditzen da. Baina hiltzen bada, frutu asko ematen da. Bere bizia maite duenak galdu egingo da. Baina mundu honetan bere bizia gauza gitxitzat hartzen duenak betiko bizitzarako gordeko da. Nire zerbitzari izan gura dagoenak. Jarraitu naiz, eta ni nadon legoan, han izan da nire zerbitzari nire zerbitzari dana gogoratu egingo lau aitak. Jaunak ezana, ezera, Ez da gauza asko dakiguna Santa Eufemiari buruz, baina bai martirilez hil zala bere fedea ez ukatzearren, enperadore zoro baten agintepean, Diokleziano. Itzelezko torturak jasan ondoren, eta bertako sasoikoak dira, gure herrian hain ezagun diran beste martiri santa batzuk. Santa Catalina mundakan, Santa Geda bere bezperan, kalez kale, baserriz baserri kantetan duguna, Santa Lucia, Santa Inés. Batzuk pentsetan dugu martiri izatea antzinako geuzi dela. Aspaldikoa. Fede eroso bat bizi dugu, arazo gitxikoa, baina ez da egia. Badakizue zenbat fededun hilda mende honetan, azkenengo 25 urteotan, bere kristau fedea ez ukatzearren? Oraintzu atala dabe zerrendea, 1600 munduan, 1600 kristau bere bizitza galdu dabenak fedea ez ukatzearren. Azkenengo 25 urteotan. Eufemia izenak ez deusku asko esaten, baina bai bere kontrakoak. Eufemiaren kontrakoa da blasfemia. Eufemia da ondo esatie, blasfemia da berbatxarra txarto esatie. Ondo esan edo txarto esan. Egia ala guzurra. Hor dago diferentzia. Bedinkatuz bizi, ona izan eta esan, ona opatu, ala madarikatuz bizi, txarra zabalduz, gorrotua eta guzurra. Badira bizitza eskuzabalak, zintzoak, irekiak, bestien alde emoten diranak, eta horrek bedinkazio bat dira munduarentzat. Horrek dira jainkoaren presentziaren ezaugarri. Badira ostera beste batzuk, kapritxo eta privilegioei begira bizi diranak, arroak, handikeri zaleak, inoren kontura bizi gura dabenak, eta natura berabe jagoten ez dabenak. Horrek madarikazio bat dira munduarentzat. Jesus dugu gure poza eta kontsolamendua, zentzuna eta argia, bakea eta alkartasuna. Eta gainera Jesusek askatasuna emoten deuzku, guk ebatzi dakigun, aukeratu dakigun. Santa Eufemia lagun, geur gure parrokiako zaindaria, Santa Eufemia lagun, ondo esan dakigun, ondo berbegin. Bedinkatuz bizi gaitezen, eta Jesusen jarraitzaile zintzo izaten alegindu gaitezan, esperantzaren erromez.
Zorionak guztioi, gure parrokiko zaindariaren jai egun honetan, berak lagundu deizkula bide hori aukeratzen, bide hori egiten. Elizearen alde, bere martirien testigantzeak jaungoikoari beti zintzo izaten jarraitzeko adorea eta indarra emon deiozan, eskatu daiogu jaunari. Gure gazten alde, euren begiak ederra dan guztira zabalik euki dagiezan, fedearen balioa ikusi dagien eta euren bihotzak ona dana egiteko beti prest egon daitezan, eskatu daiogu jaunari. Gure arrantzale eta euren familien alde, gure herriaren alde, bakea zabaltzeko eta ogia banatzeko prest bizi gaitezan, eskatu daiogu jaunari. Gure etxeko geizo eta edadekoen alde, baita gure hildakoak. Euren makaltasunean jaunaren indarra izan eta sentitu dagien Fortun Amaike, Teresa Zestero, familia Burgaina, Juan Antonio Jaio, John Mujica, Carmen Sospala, Marisol Mujica, Félix Barros, aita semeak, Eufemia San Miguel, Agate Barros, Ziriako San Miguel, Jose Marinela, familia Pagaza Urtundua Arroa Barrena, Sabina Martiartu, Faustino Argatza, Juan Bautista Díaz de Corcuera eta Venancio Bilbao eta familia. Eskatu daiogu jaunari. Gu guztion alde, Santa Eufemiaren antzera, sinismena benetan maite izan egigun eta geure bizitzeagaz Jesusen testigu izan gaitezan, eskatu daiogun jaunari. Jesucristo gure jaunaren bitartez. Amen. Dana da zeurea, hartu jauna zeuretzat. Dana da zeurea, hartu jauna zeuretzat. Bizia eskaintzen deutzugu, zeugandik hartua dugu. Dana da zeurea, hartu jauna zeuretzat. Dana da zeurea, hartu jauna zeuretzat. Zenideok, egindakigun ondoiz guztiok batean, Ebeza osoaren eskaintza jaungoikoari aurkezterakoan. Mesa honetan jauna eskerrak emoten dentzuguz, Santa Eufemia neska gaztearen fedeagaitik, eta bere ausardiak gu ere indartu gaizala. Jesucristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, gure
eskerrak emotea Jesukristo zure seme maitearen bitartez. Gero eskerrak emoten dentzuguz, Santa Eufemia eta lehengoko eta oraingoko martiri guztiek agertu daben fede, zintzo, trinko, egizale horregaitik. Zure maitasunaren eta presentziaren ezaugarri izan diralako. Baina eskerrak emoten duguz batez be Jesukristo gure jaunagaitik. Bera da gure santu. Dira guztien marko jauna, zerudurrak beterik daukaz zure bizira. Osana zeu horienera, bedinkatua jaunaren izenean datorrela. Santu zara jauna eta santutasun guztiaren iturri. Santu egizu, sogitar dabonek, zure espiritua isuriaz, guretzat Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen. Berak saldu emenean eta bere gogoz onutzera joiala, ogi hartu, eskerrak emon, zatitu eta ikasleai emon egutzen ezarez. Hartu egizue eta ian guztiok honetatik, hau nere gorputza data zuentzat emongo dabe. Afalondoan, bardin, kaliza harturik, barriz bezkerrak emonaz, bere ikasleai emonen zen esanez. Hartu egizue eta edan guztiok honetatik, hau nere odolaren kaliza data. Itun barri eta betikoaren odola, zuentzat eta guztientzat, bekatuak barkatzeko izuriko dana. Egizue hau nire oroigarri. Hauxe da gure sigismenaren misterioa. Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta biztuera gogoratuz, biziaren ogia eta osasunaren kaliza eskaintzen dauzuguz. Zuri eskerrak emonaz, altaran zure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta palik eskatzen dauzugu, Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna, mundu guztian, zabaldurik dagoan zeure deiza. Eroa izu baitasun osora, Leon gure eta santuarekin, Joseba gure artzainarekin, eta zure herri guztiarekin batean. Era berean, izan gogoan jauna, bizteko itxaropenean joan dira gure senideak eta hildako guztiak ere. Hartu egizuz, zeure aurpegiaren argitan. Errukizak iguz arren, guk, guztiok, betiko bizitza jaritsi dagigun. Jainkoaren ama Maria Virginia doatzoarekin, haren senar Jose santuarekin, apostolu santuekin, eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diran santuekin. Eurekin batera goratu zaigu zan, Jesukristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, Honekin eta honegan, zuri aita, jangoik
Aurriko algoztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta haitza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen, Norberaren bizitza egon, fede gaitik, gatz egiten jakuk behar egun, hain egin dugu kristautasun bat hain laik, hain arreza ez da, baina badira fededunak hori bizi eta hil direnak Jesus egiten. Adore hori, eredu hori behar duguz, eta hori eskatzen dugu orain, gure aita abeskuz. Gure aita, Santu izan bedi zure izena, etor bedi zure renua, egin bedi zure naia, zeruan bezala lurrean ere, emon ikustuka, egun honetako ogia, barkatu gure zorra, gure sortu nahi, barkatzen dauzegun ezkero. Ezkero zuizkiten kastinoan jartzen, baina Jesús Jesucristo gure jauna, zeuk esana da apostoloei bakea izten zuen ere bakea emoten. Begira zure zaren sinismenari eta ez zure pekatuei, eta zeregoa danez, emoi usuele izari bakea. Emon Euskal Herriari, Gazari, Ukraniari, Kongori, Ekuadoreri bakea. Emon batasuna, errege bizizalata gizaldi eta gizaldietan, amen. Jaunaren bakea beti zuekin. Emoizue bakea, alkarri. bakea beti zuekin, bakea beti zuekin, bakea beti zuekin, bakea beti zuekin, ebarruan bakea, lagunan Hauxe da gure bakea. Santa Eufemiaren osoa eta bizitza. Jesucristo gure jauna. Zorizionekoak honen maila dituak. Jauna, hiena zinon zuriren zean sartzeko, baina ez daizu bat, Kristoren gorputza.
egon zaitez beti, zuzara gure bide eta gure bizi. Zuzara gure poza eta itxaropena, zurekin goaz aurrera, egun baten zure betiko. Gure ondoan jauna, egon zaitez beti, zuzara gure bide eta gure bizi. Amaitu duko gauzetxu bi, lehenengo eta behin, zorizionak, bazaretalei, arrantzalei, bermeukoei, kanpotik etorri zari guztioi, eguna ederto pasadak igun, alkartasunean, alaitasunean, askatasunean. Gero, gura duzuen, askatasunez, baina animatzen zaituet, azokara oso hemen handeko parien, hasita hirugarren kiosko handik ezue, bidezko merkataritza Bermeo. Hor dago, hainbat jente, eta gure baduzue, badakizue, hori egiten duzuen erosketa, bizita zuet karo izan dendan baino, badakizue doala, hirugarren munduko herriko nekazari eta langileen alde. Bidezko merkataritza Bermeo, hirugarren lekuren. Eta amaituko dugu, dano batera, zutunik, zeruetan daukagun amari eskatzeko danok izan gaitezen balienteak Santa Eufemia Arrez. Agur Maria, graziaz betea, jauna da zuaz. Bedeinkatea zara zu andra guztien artean, eta bedeinkatua da zure zaudedeko frutua Jesus. Santa Maria, Jaungoikoaren ama, erregetu egizugu pekatarion alde, orain eta gure heriotzako orduan, amen. Jauna zurekin, bedeinkatu eta lagundu gaizala gure jainkoak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak, gogoratu gura duzuenok, laugarren domekan, 28, 12etan, Santa Marian, egingo dugu, Juan Joren, agur ofiziala eta esker onak. 9 urte egon da gure artean, bere bizita eta fedea guaz konpartitzen, eta agurtuko dugu eta eskerrak emungo entzuguz, eguerdiko bezetan, 12etan. Eskerrik asko jarri. Eskerrik asko.